hori izan zen taktien orduen zinegotxin nintzen. Da goratzen az, baina orduan zagoan hau. Galda hori izan eguneroko bizta. Eta beste zinegotxiakin, egon ginen Bergaran bezkaltzen, etorri nintzen elorri txorut, da joan binitzen Basarrira, oso berandu zen. Da konturatu nintzen, kotxe bat denbora guztien atzeti izatorrela. Da sartu nintzen Basarriru, da kotxeat atzeti izatorrela du. Nik hartu nahi, Basarria sartu herrien eskumako bidea, da joan nintzen beste bide, hauzoko bidea, nik ez zautu ditzen dutena, da handik eskapoen hoben, ze harek nik segituan igarri notxien, zatozen zera hiltzeko. Da harrapa guztien, hauen noen kontatzen egon goamen seguru. Laroiko hamarkada nire atzetik ibili ziren, baina lotzagarri. Eta egote zen kotxe bat Bergarara etortze izena asteburu guztietan, hasi ostegunin dago, domekar arte, igandera arte, da ondiko matrikulia bai. Bilbao 1411C, 850 Zurixa. Da barruen egote zen Andrasko bat Rubixa. Da betia batzak esan nik kotxia eukitzen dauen inguruan onduan. Beti, aparkatzea. Eta denbora honetan bebai deteneuta honitzen lehen kontu goten moduan.